Alderdi Sozialistak Gasteizen eskatu ditu lehen botoak. Patxi López lehendakaritzarako hautagaia bere alderdiko beste bi zerrenda buruekin agertu da txalo artean. Guk gure bidea leloarekin. Izan ezazue konfiantza. Irabaztera ateratzen gara eta irabazi egingo dugu. Patxi Lópezek legealdi berrirako politika aurrerakoiak iragarri ditu. Ongizate estatua bermatuko duela eta inor ez duela bide bazterrean utziko agindu du. Gehiago gara berdintasunaren alde gaudenok eta horregatik irabaziko dugu. Guk ez dugu inor bide bazterrean utzi. Ahots gabekoen ahotsa izan gara. Guztiei laguntza eman diegu euren ideologia begiratu gabe. Lanpostu gabe, dagoen edonor gurea da.